Kaixo irakasle, zer moduz? Bueno, azkenean heldu da ikasturtea amaiera, eta seguraski askori gertatuko zaizue, aurten egon zareten eskolan eta ikasmailan hainbat material sortu dituzuela eta Google Driveen gorde dituzuela. Eta orain, eskola aldatu edo ikasmaila berri batera joaten zaretela, eta sortutako material guztia eskolako drive amankomun hortan geratzen dela, eta azkenean material hori galdu egiten duzuela. Badago, banan dokumentu guztiak kopiatzeko aukera, baina ez da bat ere erosoa, ze Driveek ez du aukerarik ematen karpeta oso bat, bere azpikarpeta eta dokumentu guztiekin kopiatzeko. Baina hortarako badago aplikazio edo estensio interesgarri bat erabil dezakeguna gure material guzti horien kopia egiteko. Oso erraza da erabiltzen. Besterik gabe, saioa hasi beharko duzue. Eta saioa hasi duzuenean, copy folder idatzi Driveen. Bitartean, Driveen sartuko gara. Aurten guk eskolan irabili dugun dokumentua hau izan da, 4. maila gurea. Ikusten duzuen bezala, hemen hainbat karpeta ditugu ikasgai guztietakoak, eta horietako bakoitzaren barruan beste hainbat karpeta daude. Horregatik, karpeta honen kopia egingo dut, eta nire unitatean gordeko dut. Copy folderren sartzen naiz, eta ikusiko duzu hau gehigarri bat dela, bai? Hau instalatu behar dugu, visitar sitio web klik egin, eta nik ja instalatuta daukat. Baina zuek besterik gabe, pausuak jarraitu eta onartu behar duzue copy folderrek zuen unitatera sarbidea edukitzea. Behin copy folderren zaudetela, URL-a kopiatu dezakezue zuzenean, adibidez, hemen sartu eta URL-a kopiatu, edo esteka, edo beste aukera bada ere search your drive. Bai? Hemen next klik egin, eta izen berria jarriko diogu. Adibidez, 2019-2020 ikasturteko 4. mailako materiala. Eta hemen aukera desberdinak daude. Nahi baduzue, baimen berdinak jartzen aldituzue. Hau da, aurten 5 edo 6 irakasle bazeudeten karpeta hortan, karpeta berrian ere 6 irakasle berdinak egotea. Nik kasu honetan, baimenak kenduko dut, bakarrik nik sarbidea edukitzeko nire unitatean gordeko dudalako. Eta egin dezakegu, gomendagarriena da, hasierakoaren berdina egitea. Eta copy folder sakatu, eta ikusiko duzue, kopia nola egingo den. Ja prest dago, orain gure drivera itzuliko gara, eta ikusiko dugu unitatean, jarri dudan karpeta berriaren izena dugula, eta hemen dokumentu berdinak ditugula. Kopiatzen ari da oraindik, baina pixka bat itxoiten badugu, dena kopiatuko da. Ikusten duzuen bezala, gutxinaka, dokumentu berriak gehitzen doaz. Eta hau izan da dena. Espero dut, tresna hau erabilgarria izatea zuentzat. Agur.